Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Erosketin ez dutin ba ez naftin, divertitzekotan, erosketak egin. Araietan jamoia, tantzutilo edo fruta, zein pozik ibiltzen garen, gurditxoak kargatuta. Hau erosita, hori eskatu. Dena eros dezagun, merkealdea duta. Erosketin ez dutin ta erraftin, divertitzekotan, erosketak egin. Zapatilla, bideojoko, elastiko edo abarka, nahi duzuen ordaindu, baina izan deixala marka. Hau erosita, hori eskatu. Horrela bihurtuko nahi, lagunen lidera aparta. Erosketin ez dutin ta erraftin, divertitzekotan, erosketak egin. Hil artean etxean, baina hau ez da normala, erosketin delakoa, ez aldoitura petrala. Hau erosita, hori eskatu. Gauza asko erosita ere, zoriontasun utxala. Erosketin guri kaso egin, divertiz zaitazte, adiskideekin. Erosketin guri kaso egin, divertiz zaitazte, adiskideekin. Adiskideekin. Bai? Galderatxo bat. Arratsalde divertigarria pasatzeko gogorarekin etorri zarete? Aizu, ez gertatzen da Santurtzin. Ezan ez du bazkaltzen edo zer. Ez dut ezer erentzun, Arratsalde divertigarria pasatzeko gogorarekin etorri altzarete, Aizu, hola bai, nire bai, Eta zu, Pepillo? Bai, Pepillo, ongi pasatzeko gogorarekin etorri zara? Baina nahi zuek ikusi alduzue. Lotxagabe galanta, lotzutik geratzea ere. Amatxo, utzi pixka bat gehiago egiten. Ez dut eskolara joan nahi. Ikaragarrizko logurea daukat. Pepito, nien nahi zure ama, ez natu. Pepito! Pepito! Sanferminak ezita dude, martzianoak etorri dira. Mirrineska bihurtu da. Pepito, ez natu zaitez bengoz. Begira, geltokia lagunez gainezka daukagu lepo, eta zu zurrungaka. Ez daukazu lotxarik, Barkatu. Bargauean berandura arte lanean ibili nintzen. Zu lanean? Pepito, favorez. Ondo da, egia esango dizut. Bargauean, enintzen berandu arte lanean ibili, aitortzen dut. Baina geltoki hontara iritsi garenetik, aspertuta nago. Ez da ezer berezirik gertatu, horregatik gelditu naiz loseko. ¡Hey, soy la monotonía!
luzeak, Aizu, hirukote elektrikoa iritsi da, eta orain edo zer gauza pasa daiteke, bukatu dira aharrausiak eta siestak. Alaxe da, atxu, prest altzaudete momentu historikoa gozatzen hasteko? Bai! Sekula astuko ez zaizuen esperientzia bizitzeko gertu altzaudete! Bai! Ez aidazue, badakizue ze egun den gaur, Mirri eta txiribiton, mesedez, irakurri trikitraka trikitroneko urtekaria. Ea! Astelena! Santxorizo! Aste artea! Santa Melontzia! Aste askena! Txirrien eguna! San Babolio! Osteguna! San Macallao! Ostirala! Santa Tomasa! Eta larunbata! San Felipe! Entzun duzue, gaur da gure geltokiko zaindari handiaren eguna! Felipe, gure patroi handia! Aizu, egia da, San Felipe da! Aizu, festa itzela antolatu beharko genuke, ez alduzu uste? Baina ez dugu ezer prestatu? Merceditas, nola ez dira zurenago gogorarazi? Geltokiko festak iritsi dira, eta nio giztopa itxura honekin. Jolin pikolin. Itxaron, bebillo! Barkatu, guztiz azutan eukan. Ondo entzun duzue, bai, gaur orain hasi behar dugu, berehala hasi behar dugu gure santuaren festak antolatzen. Baina, baldakizue zuek zer egin behar duzuen? Ez dakizue, oso erratza, barre asko egin lagunok, barre egin! Lotxarik ez dugu barre egiteko, han-hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, azalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Ji! Jo! Ju! Lotxarik ez dugu barre egiteko, han-hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Mazalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Ji! Jo! Ju! Kaixo, arratsaldeon! Zetagat! Erritxiez
gaur ez duzu txisterik kontatuko. Eskerrik asko Elgi. Ez. Gadakizu zergatik? Ez. Gadakizu... Ez. Ontxo, gaur nik txisteak kontatuko ditut. Eta gainera zuk lagunduko didazu. Nola? Begira. Nik galdera bat egingo dizut. Eta zuk erantzun behar didazu, ez dakit zergatik, ez dakit zergatik, eta gero, nik txistea kontatuko dut, Ulertu duzu? Ez. Bai, oso erreza da, ez dakit zergatik, oso zaila izango da, ez dut geratuko. Ez, pentsa, eta gainera, gure neska mutilek lagunduko bizute, ez da? Ezue, nola erantzun behar du Ritxik, ez dakit zergatik, berriro. Nola erantzun behar du Ritxik? Nola erantzun behar du Ritxik? Ez dakit zergatik, oso zaila izango da. Begira, ensaio txiki bat egingo dugu. Nik adibidez, galdetzen badizut, Ritxi, zergatik egiten du hainbeste bero, zuk erantzun behar didazu, edakit, zergatik? Hori da, edo zergatik dago txiribiton hain lodia, zuk erantzun behar didazu, edakit, zergatik? Hori da, edo zergatik dago zorua bustita, zuk erantzun behar didazu, edakit, zergatik? Oso ondo, eta gero nik txisteak kontatuko dut. Ea, hasiko gara, edakit, zergatik? Hori da. Hori gero, hasiko gara. Hasiko gara. Ritxi! Zuk, oso ona, zuk badakizu zergatik elefanteek ez duten ordenagailurik erabiltzen, zaguek geldurren gaten ditelako. Oso. Ez, hori da, bai, hori da. Baina ni ari naiz txistea kontatzen, zuk erantzun behar didazu, edakit zergatik, hori da. Berriro, beste txiste batekin egingo dugu, Berriro. Ritxi, Elgi! Zuk badakizu zergatik elefanteak ez diren bizikletaz ibiltzen? Zergatik elefanteak ez dira bizikletan ibiltzen? Ez dakit zergatik. Ez dakit zergatik. Ez dutelako txirrina, ez dutelako atzangarri txirrina jotzeko. Baina, Ritxi, ez da horrela, bai, ez da horrela, Kontxo. Zuk erantzun behar didazu, ez dakit zergatik. Ritxi, ze txantxetan zabiltza, ez dakit zergatik. Adarra jotzen ari zea, ez dakit zergatik. Zuk ze uste duzu, nik tontua naizela, ala? Ez dakit zergatik. Katxondeo, ez da? Katxondeo. Ez dakit zergatik. Txiste bat kontatu nahi duzu. Orain nik harrapatu zaitut, ez da? Ba, osondo. Osondo, begira. Zuk kontatuko duzu txistea, baina, aizu, baldintza batekin. Baldintza batekin? Bai, abestuz. Abestuz, baina nola? Bai, atoz, begira, ikusiko duzu. Abestuz, ikusiko duzu ze ondo. Begira. Oso ondo, abestuko dugu. Ea, guazen. Ritxik badu doai bat, ezer baino gustoko duena, naiz eta nire ustetan, ez izan hau oso zuzena. Txamego adin kapelan,
pasatzeko diria nintzena, kantoratu nintzenean. Argitu non nire bidean, algararen erregea. Zeizu? Triste kontalari trebena, Baizea. gainikoa daurela eskatzea. Nola? Txiste bat, Nola? txiste bat. Algararen erregea, txiste kontalari trebena, nahikoa da horrela eskatzea. Ea denok! Txiste bat, Berriro! txiste bat. Nola sartuko zenituzke, bost elefante kotxe baten barruan. Ba ez dakit, esan. Bi batzean eta bi horrean. Algararen erregea, Zeizu? txiste kontalari trebena, Baizea. gainikoa daurela eskatzea. Nola? Txiste bat. Nola? Txiste bat. Algararen erregea, txiste kontalari trebena, nahikoa da horrela eskatzea. Ea denok! Txiste bat. Berriro! Txiste bat. Ez, ritxi beste batez! Ja, lagunok, guazen lasaitzea, izue. Gaur, inoiz ikusi duzuen lehiaketarik ederrena ikusiko duzuen. San Peliperen omenezko ikatz jaurtiketa mundiala! Bai, hoxe, 4 ikazkin prestu bildu ditugu eta bizikleta etxera eramateko irrikitan daude izue. Eta nortu diren gaurko ikaskinak, oraintxe ikusiko dugu, oraintxe deskubrituko dugu. Ja, lehenengo hautagaia zein da? Idris Ali López. Idris Ali López, aizu zein zen xelebrea, nungoa da ba? Libiakoa. Libiakoa, Ba, ikusten duzu, lagunok, gure lehiaketa divertigarria bakarrik ez, internazionala ere bada, Ia, eta bigarren hautagaia, nor dugu, izen abizenak? Odmigo Jimenez. Izen abizenak? Odmigo Jimenez. Eta izena? Alex. Alex! Aizu, Alex, ia, esaiguzu, zuk nagusi izarenean ze izan nahi duzu? Paleontologoa. Esan ozen? Paleontologoa. Paleontologoa izue! Eta zer adibidez, mamuten iraungipenaren teoriak eta horrelakoak ikertzeko? Bai. Ara, izue, nire ustez, ala eta guztiz ere, mamutak ez daude erabat desagertuta. Izan ere, nire ondoko honi mamut tankera hartzen diote. Hitz egin du kokodriloak aizue, oso ondo. Ba, ezagutu ditzagun bigarren finareia jokatuko duten gure lagunak. Nor dugu pospolin hau? Enara 10. Nola? Enara 10. Enara, konta iguzu zuri festetan zer da egitea gehien gustatzen zaitzuna? Barrakak. Barrakak, divertigarria oso. Eta nor dugu ikazkin indartsu hau? Eneko Pando. Neko Pando, eta zer da zuri festetan gehien egitea gustatzen zaitzuna? Erraldoiak eta... Erraldoiak eta buru handiak? Bai. Nire ikaragarri gustatzen zaizkit. Baina, aizu Gertrudis. Gure patronuaren festak antolatzen ari gara eta Felipe lokomotera falta zaigu. Egia da, izue Felipe falta zaigu, jo, txiribitua, Pepillo. Gaur txiribitua ez, begira zer dudan, Felipe! Ara hartu banartok! Oraintxe, ja lehiaketan hasteko, preparatu egingo gara. Beraz, gure lekuak hartuko ditugu, etorri honera biok, Idris geratu hor, zure txanda baita. Beraz, eman gogor, animo! Haupa, Idris! Ui! Bat! Oin bai, asestea! Bi! Ederki, Idris! Iru! Lau! Oira, martxa, Idris! Bost! Jesús motel! Ui! Ui, ia! Sei! Ui, primeran zabiltza, Idris, animo! Ui, ez da sartu! Ui! Oso ongi, Idris! Etorri, Idris, etorri! Ikusi duzuela
hartu ditu, eta orain Alexen txanda da, beraz, Alex, hartu zure lekua, eta eman gogor animo! Venga, Alex! Ui, Alex, iaia! Ba, dosongi! Zortea mote! Ui, Alex! Markan, Alex! Alex, gogoratu lekutik amota bardezula! Hortikan! Ui! Ui, iaia! Animo, Alex, primeran zabizata! Ui! Bi, ederki, Alex, animo! Iru! Oso ongi, Alex! Oraintxe aizinan martxe hartzen, baina Alexek hiru bakarrik sartu ditu, beraz, deskantzatu dekozu hor bankuan, biek, Alexek eta Idrisek, eta gu bigarren finalerdia egingo dugu, bigarren finalista behar dugu. Venga, Eneko, Enara, doktore ibili, Ja, Enara, hartuko duzu zure lekua? Ia ba, animo, Enara! Venga, Enara! Emako! Ai, iaia! Bat! Bi! Ui, iaia! Iru! Ederki, lau! Primeran, Enara! Bost! Ui! Sei! Ikaragarri, Enara, animo! Zazpi! Oso ongi, Enara! Ederki aritu da Enara, berak zazpi sartu ditu, eta orain Enekoren txanda da, beraz Eneko hartu zure lekua, eta animo eman gogo! Venga, Eneko! Ui! Animo, Eneko! Animo! Bat! Oain bai! Bi! Izugarri! Iru! Lau! Primeran zabiz, Eneko! Bost! Sei! Hau da martxa! Zazpi! Jesus! Zortzi! Ui! Bederatzi! Etorri anera, Eneko! Ederki aritu da Eneko, berak bederatzi sartu ditu, eta orain guazen denak aurrera, guazen! Ia puntuak eta nola geratu den ikusiko dugu. Guazen denak leku hartzea, eta lehenengo finalerdia horrela geratu da. Idrisek 6 hartu ditu, Alexek berriz 3, beraz, Alexentzat kamiseta polita hau, ale zuretza da, txalba berarentzako ederki egin duta. Eta gure lehenengo finalista Idris dugu, beraz zorionak Idris! Aizue, eta bigarren finalerdian, ikusi duzue Enarak kamiseta polita hau eramango dugu pari, 7 kaztati sartuta eta txalo handia. Eta gure Eneko 9 kaztati sartu ditu eta final handia jokatuko du. Zorionak mote! Eta bueno, gau da, jai giroa, guk dantzan jarraituko dugu, baina gogoratu denago finala egin behar dugula, ez? Mogitu zuen lekuetatik, bai, gero arte! Guazen! Jaba! San Feliperen omenezko festei hasiera eman beharko diegu, ezta? Festei hasiera eman? Bai. Beraz, guaspaldi hasi gaituk, Festatan eta martxarekin ez datxe griton! Ez prezipitatu, meserez. Ni beste festa ofizialago batzui buruz ari nintzen, hori da. Motel, politikari plasta bat ematen du. Ministro txatxua. Mirri, txiribitoan, entzun. Euskal Herriko herririk gehienetan, festei hasiera ofiziala persona garrantzitsu batek ematen die, ezta? Persona jakintsua, ospekoa izaten da, dotorea, guapoa, jakintsua esan dut, prestua, errespetatua. Beraz, Beraz, egin nahi duke, diskurso ofiziala, ez da Zeledonio? Egi esan, ez zait honelakorik bururatu, baina noski, zuek biok alaxenei baduzue, niretzat ohore handi bat izan daiteke, bertako festak antolatzea, Nola, ez du delanik diskurtsorik emango? Ez ditu delanik inauguratuko festak? Baina zergatik hori? Zergatik iz? Barregarri geratu aizelako.
Aizue Mirri eta Txiribito, ni eta juzko pertsona naiz, eta gauza, persona serioa eta zintzoa, eta ez dut uste niri inork barrerik egingo didanik, Ez? Seguro ezitz? Ja. Eta? Zer? Zer gertatzen da? Hain barregarri nago ni hemen, ala? Ez dut ulertzen, oso dotore jantzita eta dutxatu berri etorri. Ez du gauri deguna, txikito. Nik egin beharko diateraz. Diskurso ofiziala. Adi. Jaun Andreok! Neska mutil txiki, agurgarriok! Amoña Mantal Gorri eta Mona Bartxelon! Biki eta Bentzaranak! Txorimalo eta Txantzangorriak! Jaio Berri eta Estakillo! Barazkilale eta funtzionario! Uste dut denak aipatu ditu bala, ez? Eba! Mirri den presentzia ore handia da zuentzat guztiontzat, bai, noski. Txiribiton babolio, hau xabota jaduk, konzentrazioa galdu arasilidak. Ik emango duela diskursoa, Txiribito baina mutua izta, asko jota ere turuta kontzertu bat eman dezake. Baina, hasta piztia, zitzia asmo daukak. Ez da pentsatu ere, Txiribiton, hemen egundoko sarraskia monta ezakekon egin, mesedez. Ez. Su artifizialak festei hasiera emateko. Erki, nolako ideia bikaina izan dudan. Txiriton, denok batera. Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, gora Mona Martxelo! Txiribiton, babolio, su artifizial beltzak, ekarritu beltzak? Hasta piztialena, baina zer egin duk motel, gentoki guztian hankazgora utzi duk eta inunpetan gainera. Oaz, segituen argia piztera, kaikualena! Mirri, hau ez da posible, Mirri. Honela jarraitu ezkero eta festak antolatzen ez baditugu. Hemengo lagun guztiak beste auzo batetako zera joango dira, festetara joango dira. Ez da okurritu ere, Gure festak onenak izango dira noski, Zera ingo dugu, goitibera lasterketa, eta purruzada txapelketa, eta mendira irteerak, eta bestirik aderrak, hementxe abestuko ditu. Horixe, Mirri eta Txiribiton, mendi joango gara denok, kantu kantari gainera. Hori mendi tontorreko pagoaren puntaren puntan, horiko txoria kantari, txiruliruli, nor kantatuko ote du soinu txori, aizkorriko tontorreko arantzaren puntaren puntan, erbinudea dantzari, muriskari, nor dantzatuko ote du dantzari nori. Anbotoko tontorreko arkaitzaren puntaren puntan, sorginak kontuta kontari. Nokisila zikote du algara hori, ara largo tontorreko larrunarri puntaren puntan, Fernando eta bertsolari. Zuk niri ziri, nik zuri ziri, inortan duko ote du zirik etori.
hartzaren puntan, puntaren puntan, hartza hintxo bat albokari. Niru, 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 nortzuk sortua haute da soinu txori. Alto bizkar tontorreko lepo-lepoan, lepo-lepoan, erroldan turutalari, tuturututu, tataratari, erroldan alzerritu zuturutotxori. Berriz bizikleta baten gainean, nor bihurtuko da gaur txirrindulari, egin apustu! Aizu ez dakit txirrinda zeinek eramango duen, baina gauza bat argi dago. Gaurko finalistak apartak dira, izue. Lehenengoa Idris Aliz López da. Eta behari ikaragarri gustatzen zaizkio futbola eta pilota. Gainera ederki pasatzen du musika entzuten, eta norbait agurtu nahi du aizue. Zein? Nire lagunei, nire andereñoari eta nire amari. Ba, agurtuta geratzen dira eta zorte hon opa dizute, Idris, zorte hon. Txalo, aberetzako! Eta bigarren finalista hementxe, Eneko Pando de la Sierra, 9 ikatpusketa sartu ditu finalerdian. Pelikulari gogokoena Spiderman du, Benidorren pasatzen ditu oporrak eta bere gelako lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra da bat Enekorentzako, baita Idrisentzako ere. Eta nor falta zaigu finala jokatzeko, gure Felipe, ator Felipe! Badator Felipe! Badator eta gu finalarekin hasiko gara, beraz Idris, hartu zure lekua eta animo nahi duzunean! Haupa Idris! Haupa, ondo hasia! Ui! Bi, ederki Idris! Ui! Iru! Zoragarri! Lau! Ui! Ia punteria! Oi, ia! Bost, ederki! Ui! Ai, ia! Sei! Zorri dut Idris! Zoragarri bilera, Idrisek 6 hartu ditu eta ikus ezagun orain Enekok zer egiten duen, beraz Eneko hartu zure lekua. Zure lekura! Eta erakutsi punteria, hoi nahi duzunean. Ba, ongi hasizea. Ui, ia sartu da. Bi, ederki Eneko. Ui. Iru. Ia, animo Eneko. Lau, ederki. Bost, primeran zabiltza Eneko. Sei, Jesus. Ai, ez da zartu. Zazpi, hori bai! Ezazpi! Bederatzi! Etorri honera Eneko! Hau da, punteria! Bederatzi zartu ditu eta guazen danak aurrera, finala nola geratu den ikusi behar duguta. Ia, finala enotxe geratu da, Idrisek 6 hartu ditu eta Enekok berriz bederatzi. Beraz, gure gaurko garailea Eneko dugu, txalo aberetzako, eta opariak non dauden ikusiko dugu. Ia oparia datozen, gure txirrinda zoragarri atorreko da bantxe bertan, laguno. Hemen txerato! Hemen da! Haupa Eneko, txirrinda hau, zuk eramango duzu, etxera, zorionak motel. Baina badakizu hemen ez dugula inor eskuts ikusten, beraz Enekorentzat, ez barkatu Enekorentzat ez, Idrisentzat motxila polita, zorionak Idris, ederki egin dezuta, alaitu arpegi hori motel. Tira, biak primeran aritu dira eta ospatu beharra dago, lehiak eta bukatu da, baina jai giroa ez, beraz guk dantza jarraituko dugu, gero arte! Kaixo! Ai!
Kiriko. Nire laguna Kiriko ikusi duzue? Nun dago Kiriko? Hola. Uy.
Hai! Apa kita? Wah. Miriko, ato. Ai, torri. Hemen. Sa? Hai. Oi. Oi. Agur! Bueno. Agur. Ai! Oi. Festakide maiteok, iritsi da San Felipe eguna ospatzeko ordua. Ta ikusten duzuen bezala, danborra da itzela antolatzea pentsatu dut. Mirri eta Txiribiton hau zabalik utziko ditut, nire burutazio zoragarri honekin. Ole, ole eta ole, Txirri! Arratsaldeon, torero gaztetxoak, Xexen eta Behiak, eta banderilero pintxo jaleak. Mirri, baina, nola guai piura horrekin motela. Ara bestea, Txirrinardo DiCaprio. Jakinxak flautaz, plazarik onenetan aritutako torero aparta naizela, Eta San Felipe jaiak ospatzeko ikuskizun mundiala preziosua eskeniko dia. Mirri, baina, zezenketa antolatu beralduk, ez motelez. Ara, hemengo lagun guztiek eta nik erabaki dugu, lehendik ere, danborra da itzela antolatu behar dugula, ez aldara? Ea. Danborra da, Bai. danborra da triste egin nahi duk. Gu gainera, danborra da urte osoan egiten diagu, Begira. Ara, orain Txiribitoni deitu behar zioat, nire banderillero izan nahi duen. Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Wow! Txiribiton! Dantzarik kaskarra intzela pentsatzen ian, Baina gezurra zuan! Munduko hipopotamorik martxosoen aiz, Trebea izela, trebea aiz bai, baina hago geldik, bestela geltoki guztia dena lurrikara bat antolatuko duk hemen. Dantzaldi antolatu nahi duk? Ai, sentitzen dira, Txiribiton, baina gure ikusleek
nahiago diate Mirri Pakirriren zezenketa ikusi. Ole, ole eta ole! Ez da pentsatu ere, danborra da itzela egingo dugu. Nik pentsat, zezenketa ingo diagu. Danborra da! Zezenketa! Danborra da! Zezenketa! Danborra da! Arrazoi txibiton, horrela ezin diagu jarraitu, Arrazoi du txiribiton, lehiaketa egingo dugu, bai noski. Lehiaketa egingo dugu, festen antolatzailean nor izango dira aukeratzeko. Horixe! Eta nolako lehiaketa izango da? Adar jotzaldi txapelketa? Purrusta da txapelketa? Kantu lehiaketa, bai horixe, kantu lehiaketa antolatuko dugu. Eta modu hontan, egia da ondona abesten duenak demostratzen du bere personalitate sensiblea duela. Ados nago txiripiton, ados nago erabat, bai noski. Baita neu ere, horrela festa martxa pixka bat egin hasiko diago, Karaokea! Txiribiton, hau bai ideia bikaina. Eta hau kantu piloa kanta daitezke. Honako hau. Oak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Begira, txiribiton! Lo hartu duzu eta! Begira zer dion makinak! Urre txindorrak bezain ondo kantatzen dudala, bai noski. Ale. Ba, bai, alde intza egortik, Ni zerbait modernoago kantatuko diateta, Ikusiko duzu zer den Mirri kantari galaktikoa. Ongi etorri denok herriko festara, gau egingo duzue irrita algara, bota puskerra eta esan nire antzera. Ai, oi, ei, txirritikutara. Ongi etorri denok herriko festara, gaur egingo duzue irrita algara, bota puskerra eta esan nire antzera. Ai, oi, ei, txirritikutara. Wow, kategorian, Mirri modernoa. Baina,
Txiribiton, baina ignola kantatuko duk, mesedez. Tira. Kiratxa, mesedez. Intxortako behar du hemen ibili dela dirudi. Jarki. Tira. Txiribitontzio mokordontzioonek gure festak behar duen puntuak jarri duen. Ni ultramoderno, txirri antigualeko horren onduan, eta txiribiton kontekstatarioa, underground, Beraz, garrixo, txiribiton, gu gaitu kantarionena biok, eta beraz, San Felipe geltokiko festak geuro kantola kontuko itiago, Nik batez ere, badakizue. Ole, eta ole! Ea, sekretario, zein izango da antolatuko dugun aurreneko espektakulua? Nola? Ederra oso, babuari apunteria, tiro alfatxa. Onartu beharra daukat, ni baino egokiago kantatu duzuela, baina hori ez alda arriskutsu egia izango. Zirri, mesedez. Zer egin behar dut banik? Kantinflas, kontxo, niri kasu egin, eta dena primeran aterako duk. Jarra di hementxe. Men. Jantzi, begietan. Ederki. Reksta dago. Bai. Jagunak eta Andreak. Semeak eta labak, aitona mona, lengusuak eta lengusinak, amagi arrebak eta itagei arrebak. Lasai. Txiripton. Txirri, mesedez. Lasai. Esadi urduri jarri. Okerragoa duketa, Muitzen azten bali maiz, berbadak exiak kaskoan joko dik eta garuna galduko duk. Zer? Ongi etorri denok, Txiriton. Bufalo arkulariaren emankizunera. Txibiton! Zer? Nola esan duzu, Lasai egoteko, Txibiton! Nahi duanean, bota! Bufalo! Txibiton, jopelas, gehiago arriskatu behar duk. Beto xaok! Ongi etorri gure publiko maitagarria, Txibiton! Pirataren apunteria ariketa zail baino zaila gora. Bat, bi, eta ero! Txibiton, beste bat baino albada beste aldera, Bat, bi, eta ero! Nirri, Txiribiton, zuei ez dakit, baina niri ez dit batere grazirik egiten honek. Ixo! Hemen gu gaitu nagusiak, Eta orain, beste jolas bat hasi behar diau, Txirri, itxoin pixkat mesedez. Eta jantzitsak hau. Urrengo jolasa. Asto lasterketa izango baita. Eta noski, jadabi, ide jarrera naturalean, lauanketan. Izango aitzeta, astoa. Pixkatu gerrago. Horixe, orain, zalduna etorriko zai gainera, eta araño korrika joan behar duk, Zaldun harina, Tira, zalduna baino gehiago, astoduna izango da. Prest, ea ba, bat, bi, eta ero! Ezin dut, ai, Atxi, abiatu! Hau mina. Eizke jatu horren beste. Oraindik ere, jolasi divertigarriena falta duketa. Divertigarriena? Bai horixe.
kukaina txapelketa! Aizu, ni kukainarekin ondo konpontzen naiz, Hainbat lekutan kukainaren erregea esaten didate. Kakalarduen errege izango duk. Zaudete, kukainarekin iziur nago, exhibizio intzela egingo dudala, ikusiko duzue. Zer, hasi daiteke? Bat, bi, eta ero! Ai, miribetainaz, gantea dela gau mina, ikusiko duzue, txikituko zaituzet, Ederkin diagu askenean, lortu diagu, txirribotzi hori, etxera bihatzea, Primer. Horigo, orain, benetako festa, eta katxoteo hasiko da. Nirri, txiribiton! Festa ganoraz burutzeko garrantzitsuena falta zaizue! Zerbait falta zaiguna? Ze falta zaigu? Buru handi gaiztoak! Lagunok, hau dau, pulamentu kaskarra daukaguna. Festa honek ez dauka ez gatzik eta ez iberrik. Errua, geurea da. Jaiaren antolakuntza 3 ganberro horien eskuetan usteagatik. Esan dizut kontu hauetan neuna izela ditu bakarra. Baina beti bezala zuk kasurik ere ezan amari. Zu aditua, Pepito. Baina hendik ez dezuta ikasi ez da altzapeliperen estrofa ere, Bueno, zertarako ikasi. Txirrimir eta txiribitonek ederki kantatzen dute abesti hori nire laguntzari gabe. Ez dakit, behin festa saboteatzen hasita, kapazak dira, begira, ganoraz kantatu berrean, desafinatzen hasteko. Hor konpon trikitron. Kantuan gaizki aritu, eta ekaitza baldin badator, ni behintzat, naiz bustiko. Gora jaia, gora Pepillo, eta gora Felipe! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, obeda olioa, Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, sardin burua baino, obeda olioa. La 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 Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.